Epaimaiak Iñaki Agertxeabe tolari ematea erabaki du. Beraz, etorriko da. Gure olerkari izan nahi eskainari jaunek dira eta horretik barri atatako bertso batzuk bikantatu ditut. Hizkuntzaren zaindaria ta txori egalaria, iturri urtsu eta emankor zuen emaria, hitzetan kalakaria, ondo josiaz aria, entzute gutxa denotzan baizen zirraragarria, entzute gutxa denotzan baitzen zirraragarria. Zutabezuen kultura eta hitzaren lilura, txalapartaren hots zorrotzekin txantxakun ingura, makilak olazura, belarritako onura, errentzen tresna ekarri zigun behar zen lekura, errentzen tresna ekarri zigun behar zen lekura. Oide tola, ekitaldi honetan lehenengo saria ikusten ez diren kateak zeneko bertso sortarekin Jon Aizpuruari ematea erabaki du Epaimaiak. Datorola da, Jon. Barrandarako ere prestatu izan gara inoiz eder, baina ispilu aurrean ez jartzazu beste zehozer, eskote barrura uger gona motza dena izter, gero gizonek ze kulpa dute, dio inork mutur oker, nere bizitzako txofer, badauzkat hainbeste maizter, zer jantzi beldur izango banaiz, hemen bada zerbait oker, zer jantzi beldur izango banaiz, hemen bada zerbait oker. Euskarak badu hitz bat laburra, ta erraz dena ulertzen, batzutan isil esaten dena, beste batzuetan ozen, dena garden, dena zuzen, erraz ulertu gaitezen, erraz ulertu gaitezen, eta edo norpeako luke, onartzeko adina zen, bai Iruñan, bai Gasteizen, denetan hitz berbera zen, ez esatea ez aldaski, behingoz geratu zaitezen. Ez esatea ez aldaski, behingoz geratu zaitezen. Hauxe izan da gure Santa Isabela, gure gaitasunen ta neuronentzat gerla. Espainia joan da txakur jotako
Penabia lortu du txapela, Penabiar Durangon astelena dela. Penabiar Durangon astelena dela. Agurru zurbil hartzeriore, bere luma ta ola, hartu zakela gure eskerrona, agontokian agola. Ta festetako maskotak ere, kumplitu du bere rola, azta azkenengo egunerako, nolako jende ujola, zabaldu baita plazan debalde, oilasko errea dagola. Zabaldu baita plazan debalde, oilasko errea dagola. Festak herria estali eta erdi animali, ibiltzen gera parrandan gaua ez dadin itzali. Gau hau azken erregali, oilarra lasai kiskali, ta 8etan hemen badaude etxera bidali. Ta 8etan hemen badaude etxera bidali. Orain mundua lautzen, oin denak egurtzen. Orain eguzki printzak mendi gaina urtzen. Txakur txikia legez, ogia papurtzen. Segi astelenari orduak lapurtzen. Oraindik garaizla eta lehen aztutako hor bat, aulkiak biltzen laguntzen badazue, antolatzaileek izugarri eskertuko izue.